Otsailean, bai, otsailean zier dabi komunitate txinatarra urte berria ospatzen. Guk Aitorekin ingo hitzordua, bera ingenieritza informatikoa ikasten dabil eta liburuen artien tartetxo bat topau dau, ospakizun honen inguruko xetasunak emuteko. Ia zer esaten duzkun eta importantiena, ia urtia sorte honakin hasi dabien. Guazen ba! Kaixo, Aitor? Hau, Asier, espaldiko. Atzalde hor, zer moduz? Bai, eseri nagoz hor. Bai, berto, jarriko gare. A ber, hona etorri gareta, purtsu bat, kultura txinatarrai buruzko xetasun gehiago jakitzeko, ez? Bai. Otsaiak batien sartu da egutegi txinatarra urte berrian. Lehenenk eta gain, Aitor, guazen purtsu bat zeuri buruz berbaitxera, ez? Izen bez, zeu, hemen jaixotakua zare. Bai, zuk esan moduan, ni Barakaldo jaio nintzen, eta handik urte betera edo, bueltatu nintzen Txinara, eta han, beste pare bat urte ostian, 3-4 urtekin bueltatu nintzen, hemen ona, Euskal Herrira. Bergara etorri mea lehena, arrasaten pasanoan beste pare bat urte, eta gero hemen Bergara. Ondo integrauta beraz, esan bida gaur egun ikasle zarela, eta Dragon Oriental jatetxo honetan bebai, laguntzen dozula, ezta? Bai. Hori da, eta urte berria txinatarri buruz, zer esan, ez? Urtero egun diferentian jauzten dela, ez da kalendarixo gregorianua moduan, ez? Ez, aurten, esku esan moduan, otsaiak baten tokau da. Aurreko urtean izan zen martxoa inguruan, uste dut izan zela karnabala hango aste inguruan, eta urtero hori izan duzun moduan, desberdina da. Eta segaitxi da desberdina? Hau dauka zer ikusi asko ilargi xakin. Izaten aurten urtsaiak bat izan da ilargiko lehenengo ilargi betia, eta bukatzen da ilargi berrixa, eta bukatzen da 15 egun ostian eta lehenengo ilargi betiakin. Eta lehenengo egun horrek urte berri izena dauka, eta azken egun horrek, 15 eguneko tarte horretan, farolen edo linternen egun moduen da ezaguna, eta bi aste horreitan, batez be familixan zentrautako ospakizunak itxen dituzua. Bai, lehenengo egunean, otsaila baten inginuan, ginuan Euskal Herrian bizizien gure familixakuak, adibidez Gasteizen, Hementxe, Jodion, eta etorri zian gurekin ospatzera. Hemen inginuan afari bat, bankete baten antzerakoa, eta janari asko jartzen da. Baina bai edo bai egon behar da arrain bat, horrek simbolizatzen da, simbolizabe, simulteuzku suerte hona moduan. Eta suerte honekin batera kolore gorrixa bai suerte hona simbolizatzen da, eta dago itxura asko ume txikisei mutia, tio-tiak eta ume txikisei hilo bai eta mutia jonpau izaniko sobria, dela sobre gorrixak. Barruan egoten da normalian dirua eta opari moduan. Sorte hona emuten da arraina jatiak, ez, ospakizun honen bueltan, baina ez da hori bakarrik jango duzuna izango, ez? Ez, arraina bakarrik ez. Gero bai egoten da txautz, dala pasta moduko bat, gero barronoka relleno de aragixa bat ez be, eta horretaz aparte sanfentxau, da beste pasta moduko bat, baina ilargi forma euki beharrian dauka triangulo forma. Eta janari mota horreik urtean zier ohikua da jatia edo igual gordetzen dozue urteko zati honetarako? Bai, urteko beste egun batzutan bebai jaten da, baina batez be dago preparauta urte berrizan jateko. Zuk esan dozu, ez? Otorduak eta familixa, ez? Bizkat eta estimuru horretan batzen da, horrekin nahiko antzea badauko, ez? Hemengo itxurakin. Eta gero bebai, oin, bakigu pandemia gaitxik eta zaitxuagoa dela, baina itxura handixa dau, batez be, norbere sorterrira juteko, bertan batzeko familixa dana, ez? Bai. Aurten, pandemia gaitxik ezin izan ginen buelta hutxenera handauko amama itxerak ospatzeko.
Baina beste urteetan, bai ukitzen dugu itxura, tia edo gurasoen bat, nire gurasoen bat, bueltatzea txinera, hango familiekin ospatzera. Ze, kuriosua da, izen be, egun honen bueltan sortzen da urteko mundu mailako migrazio mugimendurik handixena, ez? Bai. Ez hemen Euskal Herrian bakarrik, Ameriketan, Europa, Inglaterran, Frantzian egongo dien txinatar asko beha bueltatzen dira txinara edo tokatzen jakon herrialdera ospatzera. Eta aurten, ze animali urtia izango da? Aurten, da tigrean urtia, aurreko animalizia zen da buei euskeraz, idixan urtia bai. Eta, tigrean urtiak simbolizatzen dago, ausardia eta zintzuan urtia. Aipotu dugu, Aitor, ospakizunan amaiera heltzen dela farolen edo linternen egunakin, ez? Zer esan zik egun horri buruz? Egun horretan norbenean etxen da telasko farola edo linterna moduan, eta artisan jartzen dugu kandela bat. Kandela hori, sua muterakoan sortzen daben beruakin, egan itzen dute eta zerurantz juten dira. Eta horrek simbolizatzen dago, hemen lurrian bizi garen gizakixo, idazten dugu deseo batzuk, eta zerura juten dien nian, zeruan dagoen jainkuak irakurri ditzen dut, eta horren saiatzen da guretzako gure deseo hori betetzen. Gero, kuriosua da bai, urtiakin lotuta ez, pixkat hilabetiak ez diela mendebaldian moduen bereizten ez? Apur bat, urte berrixan bera moduen, hilabete guztia ilargian arabera bereizten diela. Bai, hori da beste kalendario mota bat. Nire kasuan ez dut kontrolatzen kalendario hori, nire amamak adibidez bai daki kalendario hori, eta segundan bauka suerte ona edo suerte txarra jendea bakoitzen dako, eta hori. Eta zelan hasi dugu urte berri hau, suerte hona ekarri dago, oso berrixa o berezisa somatu duzue? Bai, gure kasuan, kliente gehiago etorri da, eta suertia izan da. Oso ondo, lehenengo egun honi bezala jarraitzen dozuen urtean zier, eta ondo ospatu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Aitor.